Duela 15 urte, nire bikotekideak bere buruaz beste egin zuen. Garrasi mutua, errua, besterik ez nintzen. Uste nuen sekula ez nuela suizidio hitza oskatzeko adorerik bilduko. Baina hau publiko egiteak pertsona bakar bati laguntzen badio, merezi du. Bada lasai kontatzeko garaia, bada neure burua barkatzen hasteko garaia. Aitziber Garmendia Mendizabal naiz. Aitziber, zer mauz? Ondo, nerviosa guain. Nerviosa. Baina lasai eginen izketan, da, ja, zerpente izan da, guain nerviosa. Zure bigarren, hirugarren, laugarren etxea da hau? Bai. Bigarren esan leike, nire etxe propioaz gain, hau eta Zaldibigo antzokia dira, nire beste etxeak, osake, bai, kasi. Baina palkoak baino gehiago, zu beti hor. Bai, eszenatokia. Donostiako antzoki zaharra, berezia zuretzako, horrela bote pronton. Hemen bizitako lehenengo anekdota bota. Lehenengoa? Antzoki ontara etorri nintzen lehenengo aldia, adibidez. Nik kanpoan askotan funtzioak ikustera etortzen nintzenean, umeagoan nintzenean, kanpoan kola ikena nintzen bitartean, gogoratzen nahi zenbat aliz pentsatzen nun, nik egun ematen horrela nengoet. Eta lehenengo alizio nintzenean, kriston impresio intzian. Ametsak betetzeak ematen duen impresioi. Zenbat urterekin izan zen? 18. Bai. Oroitzapen honak eta ezain honak? Oso txarrake bai. 2007an, beste antzeslan batekin geunden hemen, emakumeak izarapean izanazun, Mireia Gabilondok zuzendutakoa. Abuztuak 10ean ingenun funtzioa, abuztuak 11, 12 funtzioa genuen baita ere, eta abuztuak 10 gau hortan, gaizkak nire mutilak bere buruaz beste egin zuen. Gau hartan, deia jaso zenuen gau hartan, ez zinen antzokira etorri? Ez, abuztuak 11ako goizean jasun deia, enitzen antzokira etorri, enitzen gogoratu ere egin funtzio bat, nunik ez zait sekula gehiago pasa, nire bizian hori. Dei bat izan zen, suizidio hitza, edo suizidioa bera zure bizitzan sartu zuena? Bai. Noren deia? Konkretuki, badakit ertzaintza deika ari zitzaidalaia, ni osabaren itxean neon lotan gainera, funtzioak hemen itxena egin alako, eta nire osaba hemen bizitzalako. Eta dei hori enun entzun, eta beranduago izan zen bere osabaren deia. Aixo, Josean, zen moza? Berritxar batekin, eta pentsatzen nun aitona gaixo zion, bere aitona gaixo zion, gaizkaren aitona, eta pentsatzen nun, horrena izango da. Eta ze pasa da aitona eta ez gaizka. Eta beak esan ziten gaina hitz horrekin, suizidatu egin da. Momentuan nik ustenet derrepente isiltasun bat entzunun, nez gogoratzen ez da zer pentsatu nun, zer egin nun, baina eskertzen diot pilo bat hitz hori erabilizana lehenengo momentutik. Bai, ze ja beste puntu batetik abiatu nintzen. Ez zian landuko momentu hortan bueltak ematen hastea. Esan edet, itzulin guruka, behira, ez izan zen kriston kopetekoa, baina hor kopeteko horri esker baita ere, gordin aurrein ahal izan nion, pentsatzen dut. 24 urte zen dituen? 24 urte, bai. Eta gaizkak? 24, baita ere. Eta zer suposatzen zuen zuretzako bikotekidearen suizidioaren berri izateak? Errua, nola zen nintzen konturatu. Aurreko gobean berekin egon nintzen. Nik funtzioa bukatu nuen hemen, abuztuak 10ean, eta berekin egon nintzen. Nire lankidek afari bat zuten, afaltzea juntzian, baina nik banekin gaizka beha ere, aitona etzegon ondo, eta triste zebiela orduan elkarrekin egon ginen, eta esan nion, elkarrekin loengo deu, eta ez nitxera jungo naiz. Eta esan, bane dezuna. Eta horrengo goizan pentsatzen dezu, zetik ez nion insistitu, nirekin loiteko, zeatik, dena da zeatik ez nuen, zeatik ez nintzen konturatu, dena da zeatik, eta erantzunik ez dago. Ondorengo orduan nola joan ziren? Gertu ez zinen? Lehenengo gauza inuna, izan zen telefono hartu eta berari deitu, pentsa buruak nola reakzionatzen duen. Aserre gainera. Esaten broma bat izan behar du. Eta etzan broma, orduan, gero zeitun amari deitu nion. Amara deitu arte ni
nahiko lasai nion gogoratzen naiz, oetik jekin nintzela, ze adeio jaso nun, oean neola, oetik jekin nintzela, aurpegi garbitu nun, jantzien nintzen, oea egin nun, gogoratzen naiz, oea egin nula. Eta oain atzea bidatzen detenean, iruditzen zait detaile bat oso, ez dakit esanguratsu da, baina nola reakzionatu deiken pertsona bakoitzek eta oea egindakoan amari deitu nion. Eta amari deitu nionean, nire burua entzun nuenean esaten, ama gaizka suizidatu inda, orduan hautsi nintzen. Baina ordu arte ez. Gaizkari egindako dei hortan zer esan nahi zenion? Ze hostia pasada, oza, broma bat izango da, zatik egin dezu, zatik ez diazu esan, baina etzea konstiente, errealidade guztiaz etzea konstiente, oza, ez dituzu gauzak modu arrazional batean bere lekun jartzen. Momentu hortan zea, nora eza, oza, zea mina, ez oso zaila doi kontrolatzea. Da, min bat, berdin du, 10 urterekin, 24 edo 50 bezi, berdin du, oza, da, ez ulertzea. Oso ezberdina da, uste guzu oso ezberdina izango zala, osaban deia jasotzean, izan bazizun, autoistripuan hilda. Bai, oso. Zerratik? Azkenean gaizka ez dago? Ez dago, baina pertsona hori ezeotearen minari gehitu behar diozu, zuk zuregan sentitzen dezun, erantzukizuna baino gehiago, errua, kulpa hori. Eta nik beti esan dut, gaizkaren galerak zen min eman diten, zenbat galdu beten, ze azken finen ez da bikotea bakarrik, 16 urterekin norbaitekin hasten zeanean harreman batean, ez da bakarrik zure bikotea. Da, eski bide lagun bat, gu alkarrekin hasi ginen. Nera betzarotik nola bait heldutasunera alkarrekin pasa ginen. Lehenengo aldi pila bat berekin, orduan, hori hortaz konstiente izatea eta derrepente esatea, bale, ez dago, baina gainera nik izan dut erantzukizunen bat. Eta galerak beak min eragiten dizun bezala, erruak aserrea zure buruarekiko, aserrea berekiko, aserrea eragite izu, eta beti pentsatu izan dut errua dela existitzenan sentimenturik ustelena, zuzea zure buruaren epaile, eta hortik ezin dezu aldein. Bestek esango duten nahi dutena, baina zuzea epaile, eta zure burua baina epaile, okerragorik ez da egongo gaina momentu hortan. Eta bek izatean? Gaizkaren amadan ere itxasargia. Bai, gari batean astelenero gelditzen ginen, beak pelukeri dauke. Eta pelukeria astelenetan izten zuen, da orduan gure plana zan elkarrekin gelditu, bazkaldu, buelta bat eman, eta azken aldi honetan ja gutxigo gelditzen gira egia esan. Eta beti izan da, niretzako nire mina konpartitzeko pertsona favoritoa. Naiz epaitua sentitzen, badakit berak ere ez min bera, ez dut imaginatu nahi, ama batek zen min sentitzen duen. Baina badakit ulertua sentitzen naizela eta bera ere ulertua sentitzen dela. Eta oso lasaigarria da, mina konpartitzeko leku bat aurkitzea. Eta Josune beti daniko izan da netzat. Urtetan izan duzun errudun sentimendu horrek, zer eragin uste duzu izan duela zuregan? Adibidez lotxa, aitortzeko zer gertatu zen. 14 urte pasadia, nik hau dena, ez dut inoiz iskutatu nabarmen, baina ontaz garbi eta lasai, aldan lasaiena kakotxe artean, itzeiten hasi nahi zeneako 14 urte pasadia. Eta konturatu naiz izan dela nolabait lotxagatik, eta lotxa dakar errudun sentitzeak. Ze zuri zizu lotxek ematen esatek, nire ama, nire aita, nire anaia autoistripuan hiltzan. Baina ematizu lotxa esatek, nire bikotea, nire gurasoetako bat, suizidatuta hiltzan. Izkutatzera iritsi zara? Bai. Gezurra esatera ez, baina izkutatzera bai. Noizbait gai horren inguruan zerbait jatea danean, neixildu einez. Bildurra edo ez dakit. Eta ez da inguruan sortu dezakezun minagatik edo? Egia esan askotan sortu izan da deserosotasun hori, eta hortara goaz baita ere esaten dagunean osasun mentala zitzein behar dela, ze nik esan izan du detenean konversazio batean normal, nire bikotea hiltzala, bere buruaz beste eginda, derrepente energia aldatu egiten da, jendeak ez dakit nola erreakzionatu, eta pena mateizu momentu hortako energia aldatu izanak, ez? Zu naturaltasun guztiakin kontatu nahi dezu. Baina ez dizute guzten, ez fede txarrez, baina zaila alako. 14 urte pasa behar izan ziren
publikoki esateko gaizka, nire bikotekidea zana, suizidatu intzan. Ze aldatu zan? Nik urtero, egia da abuztuak 11 beti jartzen nula edo bere urteetan zerbait, ez? Baina zan zerbait nahiko estalita zihona. Eta aurten sentitxuet, aurreko urtean sentitxu nun lehenengo aldiz impultso hori poesiai gabe gauzak gordin kontatzekoa. Eta izan zan eska bat Instagramez idatzi zidana, pribatura, pertsonalki idatzi zidana, esan ez bere nebak bere buruaz beste intzula, errua sentitzen zula, erruak itxututa ziola momentu hortan, eta jakin naizun, bazekin ni nola hortik pasatuan nintzela, eta jakin naizun nola iten unik parrez bizitzeko, eta jendeari barrea eragiteko, naiz eta inbeste urte pasa izan. Eta momentu hortan konturatu nintzen, badaukeula erantzukizun bat, pertsonai publiko gehan einen, arpegi publikoa gehan einen, ze azkenean konturatzen zea, sare sozialetan erakusten duzun guztia dela, dana positiboa, dana pozik, deno ditugu bizitza perfektuak, eta esan eske hau ez da egia, eta nire buruari ez diot favore egiten, eta beste inorri ere ez. Eta gainak, azken aldian konturatzen nahi nintzen zenbat, igotzen nahi izan suizidio tasa, edo zenbat ezagutzen eginen suizidio tasen errealitate hori. Eta esan, orain da momentua, eta nire testigantza honekin pertsona bakar bat lagundu badi ezaioket, sentitzen dan bezala, ez sentitzeko edo behintzat mina ez lehuntzeko, baina mina ulertzeko edo konpartitzeko aukera ematen balin badiot, niretzat merezi izango du. Eta hola esen idatzi nun tuit hori. Zein izan zen tuitaren oi hartzuna? Kristona, espero ez nun zerbait. Ez nun espero. Ez da atzeakare, benetan gaina. Pertsona pila batek idatzi ziaten, eske izan zen pribatutik gainera esan ez, niri gertatu zait, nire neba, nire ama, nire aizpa, suizidatu zen, edo ni saiatu naiz, eta denak erantzun itun banan, sentitzen ulako hortarako nolabait beharra nik nirekiko eta erantzukizuna besteekiko. Baina egia da, kurioso eritzu zitzaidala nik irekian azaldu nuen zerbait, jendeak oendik ere pribatutik idaztea. Horrek asko esan nahi do. Horrek esan nahi do handik ez gaudela prestatuta publikoki gauzeietaz hitzeiteko. Handik ere lotxas sentitzen deula edo nolabaiteko reparoa gai hoien ingurun hitzeitean. Aitortuko dizut ni egon nintzela. Retuit bat egiten, baina atzera botan nuen. Bai. Eta zeatik. Zuk esan zuen, horregatik. Apurua, lotxa. Aipatu dituzu suizidio tasak. Zea salpen eman diozuzuk horri? Osasun mentala, ez dago egon behar duen bezala. Egia da, konfinamentuak, COVIDak ez du lagundu ezertan, batez ere gazteengan, ikusi detoi, baina netzako erantzukizun nagusia da ez degula hitzeien horren inguruan. Nik askotan esan izan duet terapiara juten naizela, eta pertsona batzuk normal erantzuten diatera, ze terapia klase egiten duzu, gestal da, nik hori probatu nun, baina beste batzuk da, esan ez bezala, ez da galdetuko badezpada, galdetu lasai, esan ez dut. Orain, etorri nahizenean ere esan dizuet, belauneko minakin nabil, zer daukezu min fisikoari edo gaitz fisikoari zer rex aurre egiten diogun, ez? Eta hor gaude deno, kalean, mimiziaren aurka, ez dakiz zer, eta derrepente gaitz mentalari, eta gaitz mentali izatera iritsi gabe ere, zaintza mentalari, zema tabu jartzen dizkiogun. Da gauzat sekula ulertu ez detena eta ulertuko ez detena. Egun zen modu zabe, min hori sendatuta? Bai, sendatuta baino gehiago konpartituta eta ulertuta. Eta horrek igual mina ez du sendatzen, baina zu beste leku batean jartzen zaitu, zu baretzen zaitu, eta bizi modua beste modu batea egiteko aukera ematen dizu. Etzi berrezkarrik asko, guztia gurekin konpartitzagatik. Zuei, gozagarri izan denetzate.